Maripi. Bai, egunon, Anabel. Egunon, nora ekarri nauzu, non gaude? Eraikin hau zein da? Eraikin hau da Seaskako eraikin nagusia. Eraikin ederra. Bikaina. Barrutik ere zoragarria. Seaskako bulego guztiak hemen daude. Eta Seaskaren etxonen atzean Salvador Kolegioko kantina edo jantegia duzu, eta gu integrazio batzordea lehen pisuan gaude. Horregatik etorri gara, onera? Integrazio batzordea, Seaskako integrazio batzordea ezagutzeko asmoz, hemen atzekaldean esan duzu baduzuela bulegoa, noiz sortzen da eta zergatik? Integrazio batzordea sortu zen batzorde bezala 1989an. Seaskako guraso talde batek sortu zuen, desgaitasun egoeran zeuden haurren eskubideak bermatzeko. Baina gero, 2004 urtean, guraso eta Seaskan ziren gurasoak erabaki zuten elkarte autonomo bat sortzea Seaskako Federazioan barnean. Ze motatako desgaitasunetaz hitz egiten ari gara, Maripi? Desgaitasun ezberdin eta guztiak, dispraxia, dislexia, izan daiteke autismo txikiak, izan daiteke gurpildun aulki batean dagoela momentu batean, izan daiteke hiperaktibitatea. Familiek ze onura edo jasotzen dituzte integrazio batzordean dauden honetan? Familia jasotzen duten onura eta guk bakarrik duguna alde horretan da desgaitasun bat susmatzen den bezain laster, integrazio batzordeko kontseilariak sartzen dira kontaktuan familiakin eta dosier administratibo hori montatzen laguntzen dietela. Gero Seaskan duguna eta integrazio batzordean duguna da ez garela hor bakarrik geratzen. Esan nahi dut, haur batek adibidez laguntzaile bat behar badu eta estatuak esaten baldin badu astean 10 ordu duela, Seaskako pedagogia taldeak esaten baldin badu gehiago behar dugu, orduan integrazio batzordea sartzen da atzetik diru zama hori desblokeatuz. Eta nondik ateratzen duzue horri aurre egiteko dirua? Dirua toki ezberdinetatik dator. Bat dator diru emaile norbanakoen gandik, enpresen gandik, eta gero Seaskako ikastola guztiak egiten duten lan monstruaren gandik. Integrazio batzordearen alde ekimenak antolatzen dituzte. Ez dakit ganer usteak, bizkotxa saltzeak, aurrekin edo gazteekin sentsibilizazio momentuak egiten badira eta bitxi txiki batzuk egiten badituzte bitxi horien salmenta, ertxanda izin bezala zaku txiki batzuk ere saltzen ditugu, eta horrela, horrekin bizi gara. Maripi, bukatzeko, bizipozan ere bazaudete, integrazio batzordea bertan dago, bizipoza Seaskako integrazio batzordeari zerk ematen dio? Edo zer lotuko zenuke bizipozarekin? Hitz batean, espresio batean idatziko zenidak hemen, ez esan, idatzi. Bai? Dizut?